Gora Santa Kurtsak! Guk esaten dugu beti disfrutatu behar dela. Disfrutatzen baduzu irabaziko duzu, ez baduzu disfrutatzen ez duzu irabaziko. Nik esango nuke batez ere kuadriako jendearekin parte hartza, ez da bainat? Lo gitxi egin, Bai. egia esan. Bai, hori, kuadrian esfortzatzea, danok batera parte hartza. Denera animatzen garenez eta batzuetan talentoa ateratzen denez, sorionez bai, aurten hor goian gelditu ahal izan gara. Playbackean, antzerki, olakoetan hobeto. Tortilla txapelketan? Ez, Playback edo galdakadak eta horrelako kontuak. oel azterketan agian. Ez da. Bi, gauza artistikoetan eta jende gehienak asko disfrutatzen dugula. Agian... Kortoan. Buito, Franjana, Splash. Kirolak, Igual toke femenino bat behar dugu igual kuadrian. Askotan ez ditugunak puntuatzen dira sukaldatzekoak. Gugara oso garruloak. Bai, galan da. bueno, argi eta garbi zukuzu. Zukuzu. Topa marrean sartu dira, eta lagunak direnez, euri bai zoriondu. Nik uste igual abitxuk azkenean, parte hartu dute proba oso gitxitan, eta gero agertu dira hortxe batean topean. Sorionak, abitxu. Nik ikusi egin dudana, ez igual kuadriga espezifikoren bat, ez dela jain, ez dakit, 3-4 kuadrien artekoa, baizik eta ja lehenengo, ez dakit, 8-10 kuadriak nahiko fuerte ibili egin garela, orokorrean.